Eliasek aipatu du eta gogoratu nik diagnosi egiterakoan datu kuantitatiboetaz gain datu kualitatiboak ere kontutan hartzea komeni dela. Honei buruz ari ginenean aipatzen zen, ba, norbait gaixori dagoenean temperatura hartzen zaiola, baina temperatura ez dela izaten, eta hori datu kuantitatibo bada, temperatura ez da izaten kontutan hartzen dan erizpide bakarra person hori gaixori dagoen edo ez jakiteko. Beste gauza batzuk ere hartzen dira kontutan. Gainera, 38ko kalentura ez da gauza bera atzo ondo zegoen batentzat edo atzo 40koa zuen batentzat. Orduan, datu kuantitatiboa eta zaritu dia gehien bat lehenokoak eta datu kualitatiboetan oinarritutako rubrika batzuen berri emango dizuete. Pello Bidarte, Durangoko berritzeguneko HNA aholkularia da, normalkuntza aholkularia, eta berak azalduko digu prestatu duten errubrika horren nondik norakoa, eta Miren Jule izan da, aurrekoetan nik eta Iñakik engainatu ditugun bezala, ba, ikastetxeren bat engainatu duena, hau praktikan jarrita ba, testeatzeko. Orduan, Pello, hasiko data? Bueno, egunon. Ikasturtean zehar berritze egunetako ere lantaldetan banatuten gara horrelako materialak eta lanak egiten joateko. Eta hortxe dituzuenak hoiek izan gara justo errubrika guain aurkeztuko dugun dokumentua egin dugunok. Bueno, errubrika. Hortxe daukazu, behar ikusten dugun organizazio faseak edo urratsak identifikatzea. Non gauden, nondik abiatzen garen, eta importanten ere, noruntz joan nahi dugu normalizazioan, non baiten jarri bar dugu, idatzita euki bar dugu referentzia moduen. Bestela, ba, ekintzak, proiektuak, idatziko, laburteko hausnarketak eta, baina buruan, edo non baiten jasota, ez badokagu, nondik abiatzen garen, eta batez ere, zein da lortu nahi duguna, egingo ditugu, baina beti erren ibiliko gara. Urte asko, batzuk 80-etik gabiz hemen, asuntontan. Veteranoak ere batzuk egongo dira. Berriak ere. Prozesu luzea, bai, gauzak egiten ari dira, gauzak lortu dituzue, lortu egin dira, baina jendea badator, badoie, eta jendearekin gabiltzan momentutik, denok ez gara berdinak, egoerak beka aldatzen dira, filosofiak, beraz, prozesu luzeak esan nahi du, ondino, ba, bueno, badugula aurretik zer egina. Berrientzako referentzia esan nahi du rubrikak, eta veteranontzako ere bai. Zer erreparatu, zertan fijatu, nuntekogun gailurra, jomuga, azken jomuga irudikatzeko. Azken argazkia edo gure ikastetxean zen olako egoeraren argazkia nahiko genduken erreflejatzen saiatu gara. Zatitan, baina, aber, normalizazionekin nora goiezen. Zer demontrez lortu nahi dugun honen amaieran. Gure burako katzeko utxuneak eta tartean ere laurtero gabiz plangintzak egiten, diagnosiak egiten, oen eborazio diagnostikoarekin ja bi urtero eta, bai, astunezarete beti edo administrazioak, beti hausnarketak, beti diagnosiak, beti autoebaluaketak, beti bestelakoak egiten, baina noizean men gelitu bergara. Begiratu, ditugun datuekin, zer demontri ingo dugu, nora goizean eta goizean oso ondo zandauen, oso ondo zandauen Eliasek, bueno, ikusten badugu, desbideratzen ari garela, zuzentzeko, lehen hartu eta berriro errumboa markatu. Baina horretarako errumboa zein den, eta elmuga zein den, garbi uki behar dugun, nonbaiten jasota. Adierazleak esparruz esparru. Gardoteko adierazle sistema bat. Adierazleak esaten digute, non gauden, eta zer lortu nahi dugun. Mezua errepikatzen nahi da, etengabe.
non gauden bali badakigu, zein den urrengoa, urrengo pausua, urrengo urratsa, urrengo optimizazio maila, garbi uki bar dugu. Bueno, oain hemen gaude, hause lortu dugu, bueno, guazen urrengoa lortzera. Zer hartu dugu orduan erreferentzi errubrika egiteko? Ba, ezaguna den dokumentoa edo urteko plana, esparruak gu urteko planetan eta la urteko planetan eremuak eta esparruetan jartzen ditugu gure adierazleak, gure lorpen mailak. Beraz, ezagutzen duzuen dokumentua hartu dugu eta hauxe daukazue errubrika. Hemendik aurrera ja hitz egingo duana buruan badaukazue zen nolako dokumentua egiten ari garen. Bai? Organo gorena, gurasoa, zuzendaritza, tatatata hori zau ditu zuen, esparruak hartu ditugu, eta horiekin, adierazle bat, bi, hiru, lau, jarri ditugu. Beraz, hau da, aurkeztuko zaizuena, eta emango zaizuena, eta guretan landuko duzuena. Hiru maila, hiru gradua zinen dugu, eta gu, behintzet, hiru maila desberdin jarri ditugu. Dibarrozio diagnostikoen azterketak edo eskuntzetako azterketak egual bost dituzte, beste rubrikatan bi bakarri maila, bai, ala ez. Gure kasuan, konten batek duen, ba, irukin nahiko. Ez kriston dokumentua be, ez egiteko. Aurreatua, ertaina eta hasiera maila. Berriro, gauza bera, behin eta berri repikatzen dugu. GPS moduko zerbait, erreferentziak ahalik eta argienak. Hau da lortu duguna. Eta gurengoa, hauze lortuko dugu, eta amaituko dugu, hauze lortzen dugunean. Adibide bat. Maila horreratua, maila hartaina, hasiera maila. Hortxe daukazue. Zaiatu gara ere oso luzeak eta oso ze, ez dakite mailakatuta eta txikituta egiten. Baina referentziak hortxe daude. Etengabe gauza bera errepikatzen ari naiz. Lorpen adierazleak. Ez dira prozesu adierazleak. Ez daki zertan, hau egiten ari gara. Ez daki zertan, hau honen bidean goaz. Endaki zer nolako urratsak eman ditugu. Lehen nago, Eliasek esan duen bezala, zerotik behatzira neurtu leiken adierazleen bat. Ez, hauek amaierakoak. Hau lortu dugu, honeaino lortu dugu, edo hau lortzeko hau falta zaigu. Lorpen adierazleak. Gero ze gertatzen da, ondotxo ezagutzen duzu urteko plana, esparruak denak ez dira berdinak, ez daukate pisu berbera, eta batzuk, noski, lortzeko edo, lorpen handiagoak izateko, aukera gehiago, handiago, eta erresago, zailago, dauzkate, baina, bueno, importantena, proiektu bat dela. Proiektu oso bat, osotasunean neurtuko dugu, eta osotasunean betetzen saiatu behar gara. Beraz, nahiko betet edo maila aurreratutan eta dauden esparruak oso ondo. Errotu, eutxi, bestela badakigu atzetik zertatu zen, eta ondino bestetan herri mailan edo maila hartainan eta zen eta horiek indartu energiak eta inbertitu horietan. Nun baiten, jarri behar dugu, bueno, hemen ondo goaz, eta hauze lortu dugu. Nun jarriko dugu begirada, nun jarriko dugu fokoa horrengotan. Aurrekoak deskuidatu gabe. Ba, justo, beste lako maiatan daudenak. Hortxe pistak baditugu, horrengo laurterako, gutxinez, plangintza egiten azteko. Tresna da, errubrikak tresna bat izan nahi du. Neurtzeko tresna izahera, beraz, tresna den neurrien, ez da bakarrik konsultatzeko, ikusteko dokumento bat. Ez dugu hori egin, edo asmorrekin egin, baizik eta erabiltzeko. Pistak, datuak, informazioa jasotzeko, urrengo-urrenkerak zentzu diren prestatzen joateko. Adierazleak fase bakoitzeko mugarri. Fase honetan, hau lortu inda. Honetan, onaino lortu dugu. Faseak dira, mailak. Bai, ala ez lortute. Ez bidean edo uneko ez dakizan batetan. Badaukagu, ara ez daukagu. Unez uneko egorea denostikatzeko. Demoran usauko da. Baina, bueno, badaukagu orain nogauden,
la urterik ben egileke, bi urterik ben repaso bat, bueno, momentuz, egindako guztiarekin, gure burua, gure ikastetxean non kokatzen dugun. Hemen, bale, badakigu aurretik zer lortu dugun, eta aurrera begire, zer daukagun lortzeko. HD. Aurrera begira, aurrengo mugarria, topeak zentzu diren. Gurezak ikastetxeak horrekin. Bueno, errubrika hau lehen urbilpena da. Oso edo nahiko adierazle universalak egin ditugu. Kostu duzu, hemen laureun egoera desberdin daude. Laureun ikastetxe eta bakutza bere egoera soziolinguistikoarekin, bere jendearekin, bere klientelarekin, bere ez dakizarekin, edo batera bat edo oso kasuistikoa den zerrenda bat ez dugu nahi izan. Nahiko orokorrak. Horrek ez duketzen gero, ostras, bueno, ba, neurea ni hemen kokatzen bali manaiz, egokitu, begiratu, hauen artean mugitzen ez, eto. Ideiak eta referentziak hortxe ditut. Ibilibian osatu egokitu eta zehaztu beharrekoa. Eta, hain zuzen, horren adibidea, da, guain, Miren Jule kontatuko diguna. Josunek esan dago ere, lehen, ba, aurkeztu baino lehen, eta zuei hilarazi baino lehen, testeo edo probatu edo aber nolaino ematen dauen zen olako balioa daukan dokumentu honek edo tresna ulantzeak eta horretan Miren Jule bere eskualdeko ikastetxeak hartu ditu voluntario batzuk eta haiekin lan egin dago eta orduan ontsi esplikatuko dugu lortu dauena zer egin eta nola erabilituten eurek. Nola hau Pellok esan duen bezala ez dan behin betiko tresna egiten ari dena da eta oraindik ere ba, lantzeko dago. Ba, nola baitere, nola funtzionatzen zuen edo ikuste harren, egin genuen proba bat, eta lau ikastetxe mota, zerbait esate harren, urbildu ziren gurera, gure berritzegunera, ba, nola baitere proba hau egiteko. Eta gero ikusiko ditugun bezala, garai batean hemengo norbaitzuk hasiera-hasieratik zabiltzaten horiek, 1987tik aurrera asko gara eta berriak ere badira, baina hoietatik hiru hasiera-hasierakoak dira eta bat nahiko berria da. Beraz ikusiko dugu zein alde dagoen beraien artean eta ia nola funtzionatu duen edo funtzionatze ote duen tresna honek. Hori izan gure helburua edo zerbait aldatzeko bazegoen ikusteko. Beraz, egingo duguna da, ikastetxe, ikastetxe, zein mailatakoak eta zein eredutakoak diren jarrita, hau esate baterako da, herri ikastetxe bat, lehen hezkuntza ematen duena bakarrik, hau da, 6. mailara daño, eta euskaldunak danak, de eredukuak. Hemen gauza bat daukate oso argi, eta hori beren urteko ikastetxeko planetan jarria daukate, ardatz normalkuntza daukate. Eta hori argi eta garbi esena daukate. Beraz, gauza askoren artean, oraingo gaur egungo gurasoak dira garai batean han ikasle hoiak izanikoak. Beraz, badago nundik atera. Ez dira guztiak, baina bai ehuneko handi batean. Etordun, hemen ikastetxe honek beren aurreko presentazioa daukate webgunea, eta webgune horretan elebietan erakusten dituzte informazioak, baino gero badauzkate blog batzuk edo gune batzuk non euskaraz bakarrik erakusten dioten elkarri informazioa. Eta hori da ba, musika mintegietan edo lehen hezkuntza edo aurrezkuntzako mintegietan edo bigarren zikloan Edmodo edo horrelakoetan, bai? Eta orduan zer egin dugu, hartu genuen errubrikan, leheno Pellok esan diguna nola dagoen salkatua eta zer dagoen gauza bakoitzeko maila aurreratua, maila ertaina edo hasierako maila dan neurtzeko, egia da ez dala oso zerrenda luze eta zehatza eta mugi ezina,
Eta hori hemen ikusi egiten da, ez? Nik hartu nuen denbora beraiekin, pentsatu genuen, egingo genuela ikastetxearen antolakuntza eremu instituzionalean, eta ikusten duzuten bezala, lehenbiziko ereduan hor, organo gorenaren erenean, esto, bi kolore ateratzen zaizkie, horia eta morea. Zer ikusi zutenan ez da hain garrantzitsua. Esan horrek adierazi nahi diguna da lehen Pellok esanikoa, ez? Gauza batzutan badira hasierako mailakoak eta bestetan dira adibidez ertainekoak. Zer gertatzen da hemen? Oraindik ere badauzkatela hainbat ikasle, ez asko, baino batzuk ez direnak euskaldunak, beraz hori adierazteko nolabait ere errainu hori ateratzen da. Baino ez da gauza bera, goitik bera begiratuta, ba, zera, eremu bakoitzean ikusten baditugu emaitzak zeintzuk diran. Eta orduan, zenbat eta berdeago, zenbat eta aurreratuago dago kasu honetan. Bigarren ikastetxe hau, askoz berriagoa da, beste guztiak baino, hemen gauza bera ikusten da. Gauza batzutan, maila hartanean daude, beste batzutan daude hasierako mailan eta azkenik baten batean ere badaude aurreratuan. Zuek jakiteko gure eskualdea euskalduna da 21%. Beraz zertalduna. Eta orduan ba inguruak leno Eliasek esaten zigun bezala inguruak badauka eragina. Eragin zuzena gainera gure normalkuntza prozesuan eta hemen ikusiko duzue errealitate batetik bestera nolako eragina daukan puntu zehatz honek. Eta ikusten zuten bezala ikastetxe honetan itunpekoa da, beta D ereduak daude, hasiera mailan daude oraindik ere hasteko daudelako eta baino ikusten duzue zein dan hoien joera oraingoz. Gerora etorriko dira hainbat hobekuntza plan non hori hobetuko den. Eta zuek ikuste zazuen ez degula bakarrik eremu bat landu dugu pixka bat danetatik ia zer moduz funtzionatzen zuen, hemen bigarren hezkuntzako ikastetxe honek, jarri dizkigu hainbat gauza, ez? Hor hartu ditugu ia zer gertatzen den ikasleekin eta irakasleekin, eta ikusiko duzue hemen D ereduko bigarren hezkuntzako ikastetxe honetan irakaslegoa euskaldunagoa dala ikaslegoa baino eta gainea batez ere dira euskalkiaren aldeko eta euskalkia nolabait ere bultzatu egiten dute. Eta horren kontra edo zer egiten duten ez dute gehiegi bultzatzen itanoa. Ikako formak ez dituzte asko erabiltzen irakasleen artean, baina euskalkiaren alde bai egiten dute. Eta ikusten da beste gauza bat da esate baterako ikasleen artean, ikasleek normalean ikasgaiez ari badira, edo ezkuntza gauzetaz ari badira, asko zazerreztasun gehiago daukatela, gero emozioak edo adirazteko orduan baino. Bueno, hori da nola baitere inguruaren eragina. Baina, bueno, hortan lanean ari da. Eta hortik dator, ikusten duzuten bezala, gauza batzutan, hasierako maila ematen du lata beste batzutan maila ertaina. Baina, bueno, hori nola baitere da, gerora begira, hobekuntza planetan zer hobetu jakiteko, esate baterako. Eta ez behin ere aztu, hau tresna bat dala. Ez dala inolaz ere eskolak graduatzeko, edo hau hemen dago eta bestia hemen dago, esateko. Tresna bat da, eta hausnarketarako balio du. Autoabalazio bat da, esterik gabe. Zue jakiteko, zuen ikastetxetan zer egin. Eta azkeneko laugarren ikastetxea, hau da, bigarren hezkuntzakoa ere, hasierakoa hau ere, eta hemen oraindik ere badabil B ereduren bat eta D eredua, eta hemen ere maila ertainera jotzen dute,
Baino, bi muturretan ere zerbait ateratzen da. Eta, bueno, badirudi, nola baitere, hausnarketarako balio izan diela, eta horrekin horrela ateratzen baldin bada, ez da lantxarra. Eta besterik gabe, mila esker lagundu diguzuten guztioi, holako lanak egiten.